Kaixo, Eneko Tejada Garitano naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta oraingo honetan ikasketa ingurune birtualetaz ere jarraituko natzaizue mintzatzen. Hain zuzen ere, planifikazioaren kontzeptuetaz, o kontzeptua hobeto esanda. Bueno, kontzeptu kontutan hartzea oso importantea da, izan ere lagunduko digu ikasketa virtual bat planifikatzera. Eta zergatik esaten dut hau? Planifikazio pedagogiko edo didaktiko baten elementuak hauexek direlako, helburuak, edukia, metodologia eta ebaluazioa. Orduan, nolabait, ikasketa ingurune virtual bate jasoko dituen elementuak hauek izango lirateke, baina nolabait bizka bat zabalduagoak. Edo bizka beste elementu batzuk ere jasoko genituzke, baina hauek oinarritzat hartuz. Orduan, hauen arteko erlazioa ulertzea oso importantea da, izan ere, segun eta nola ulertzen ditugun hauen arteko erlazioa, gure ikasketa ingurune virtuala bata o bestea izan daiteke, ikusiko dugun moduan. Orduan, planifikazio baten didaktiko bat burutzerakoan leku ezberdinetik hasi gaitezke, baina errazena da normalean edukietatik hastea, hau da, ezagutza. Guk batzutan dekogu ezagutza bat, eta ezagutza hori landu egiten dugu. Segun eta nola landu egiten dugun ezagutza hori, hau da, metodologikoki zer da, segun eta zer egiten dugun ezagutza horrekin, ekintzak burutzen dituzten gure ikasleek ezagutza horrekin, lortu ditzazkegu helburu batzuk o beste helburu batzuk. Eta gero, egingo genukena da, helburu horiek nolabait ebaluatu. Bueno, niri hau azaltzeko ere gustatu egiten zait, nolabait ogi bat zelan egiten dena azaldu, ezta? Gu batzutan badekogu ogia, hor da, badekogu mamia, dekogu edukia. Orduan, mami horrekin, eduki horrekin, segun eta zer nolako ekintza egiten dugun, zer nolako metodologia erabiltzen dugun, horren emaitza izango da ogi bat o beste ogi bat. Eta gero, egin ostean dastatzen egiten dugu, ikustego, ea benetazkoa, hau da, ebaluatu egiten dugu, ea lortu duguna, ea den guk nahi genuen ogia. Baina baita ere, bestera batera planifikatu dezakegu, da, ikasketa ingurune virtual bat diseinatzeko, beste leku batetik, beste kontzeptizio bat izan dezakegu. Bueno, adibidez, hasi gaitezke helburutatik. Eta hau azaltzeko, egingo duena da, ogiaren adibidelekin jarraitu. Ni badezeukeat ogi bat, hau da, badaukat helburu bat, ogia ateratzea, orduan horretarako aukeratzen dudana da, ezagutza bat, mamia. Eta mami hori, edo mami horrekin hobeto esan da, era konkretu batean arituko naiz, izan ere, mami horregaz era konkretu honetan aritzen naizelez, ahalbidetuko dit, helburu konkretu hori lortzea, hau da, ogi konkretu hori lortzea. Eta azkenik, egingo nukena da, ogi konkretu hori lortu dudan edo ez jakiteko, dastatu, probatu, azkenean baloratzeko, ebaluatzeko, ea izan den nahi nuen ogia. Orduan, ikasketa ingurune virtual baten diseinua egiteko, oso importantea da kontutan hartzea minimo adierazitako 4 elementu horiek. Eta 4 elementu horien artean dagoen erlazioa. Izan ere, nire ingurune virtualean ez badu jasotzen helbururik, orduan, nire ikasleek ingurune virtual horretan arituko dira, nora ezean. Ez da ezer gertatuko, izan ere, ni kontziente izan daiteke nora ezean daudela, baina beraiek ez dute jakingo zer dauden jakiten, zer dauden lortzen. Eta horre positibo izan daiteke edo ez. Eta nolabait hau izango litzateke ingurune virtual bat eraikitzeko kontutan hartu beharreko kontzeptua. Eskerrik asko zuen arretagatik.